Igande honetan sestaoko kaleak hartu ditugu langileon lan eta bizi baldintzak exigitzeko. Aspaldi jarri zuten martxan EAJ eta PSOEk Ezkerraldea zein Meatzaldea desindustrializatzeko estrategia, ehun industriala suntxitu eta ordainetan zerbitzuen sektorea ezarriz, logistikaren eta biltegiratzearen mesedetan. Politika horiek ondorio nagusi bi utzi dizkigute. Batetik, industriaren eraispena, enpresen deslokalizazioa, kaleratze kolektiboak, itxierak, milaka lonpostu desagertu dira azken hamarkadetan. Hala ere, oraindik zutik jarraitzen duten horietan, lanpostuak prekarizatzen jarraitzen dute, azpikontratazioa eta aldi baterako lan enpresak baliatuz. Bestetik, zerbitzuen sektorea nabarmen hastea eragin du. Zentro komertzialak 30 urte bete ditu Max Center zabaldu zuenetik, 20 megaparken inaugurazioetik, logistikoan Amazon eta biltegiratzeetan Costco etengabe zabaltzen dira. Azalera handiko saltoki hauek enpleguare prekarioagoa baino ez dute eskaintzen. Aldi baterako kontratuak, estatuko hitzarmenak, soldata basuak, Ezkerraldea eta Meatzaldeko enplegu eskaintza hala dago erabaki politiko batzuk eraginda. Ez dago egoera naturala eta horregatik gaude konbentzituta antolakuntza eta borrokaren bidez egoera irauli daitekeela. Atomizatuta, sakabanatuta, bakartuta, etxituta nahi gaituzte, langile klase batuak errealitatea aldatzeko duen ahalmenean ez sinisteko. Baina gu, badugu proposamen egingarri bat kalitatezko enplegu eta bizitzak erdiesteko. Banaketa hirukoitza, enplegua, zaintzalanak eta ondasunaren banaketa. Bizitzak erdigunean jarriko dituen jendarte eredurantz urratsak emateko garaia da. Bizitza eta enplegu duinak nahi ditugu Ezkerraldean eta Meatzaldean.